Gabon deizuela, inbestidura saiorako datarik ez, eta Kataluniako prozesuak aurrera segitzen du, hori bai, bulego eta epaitegietan. Espainiako justiziak haien eskubideak bermatu ez dituela iritzita, nazioartean babesa eskatu dute, Oriol Junqueras Kataluniako presidente orde kargu gabetu eta parlamentari hautatuak, Jordi Sánchez ANS-eko presidente eta parlamentari hautatuak, eta Jordi Cuixart Òmniumeko presidenteak. Salaketa aurkeztu dute Nazio Batuen erakundearen atxiloketa arbitrarioen aurkako lantaldean. Lantalde honen txostenak ez dira lotesleak, baina garrantzi handikoak izaten dira nazioarteko auzitegientzat. Epaiketa aurretik inabilitatu egingo dituzten tesiak edonola ere indar hartu du. Badirudi, Espainiako Justizia ministroak badakiela epaitegiaren urrengo urratsak zeintzuk izango diren. Más allá de lo que dicte la sentencia final, cuando parece que para otoño, para final de año, puede haber una inhabilitación desde muy pronto. Por lo tanto, a todas estas personas las saca de la escena de la representación pública. Bestalde, Pablo Llarena epaileak aurrez ere jakitera eman zuena baieztatu egin da. Deklaratzera deitu dituela Artur Mas lehendakari ohia, Ana Gabriel Kupeko bozeramaile ohia, Marta Rovira RS-koa, Kupeko Mireia Goia, TDK-teko Marta Pascal eta Independentziaren aldeko Udalen elkarteko Neus Lluveras. Inbestidura saioari dagokionez, Roger Torrentek astearteko gidoiari eutsi dio eta adierazi du berme juridikorik izan arte ez duela saiorik deituko. Carles Puigdemont és el candidat a l'investidura de la presidència de la Generalitat. El que farem és treballar políticament per trobar aquesta fórmula que efectivament permeti preservar els drets del president Puigdemont i que sigui una investidura efectiva. Alderdi independentistek asteartean askatutako ariak josten segitzen dute, Barcelona eta Brusela arteko bileretan. Eta Espainiatik, estremerako kartzelatik, Oriol Junqueras ere sartu da eztabaidan, eta indarra eman dio presidentzia exekutibo bat eta simbolikoa izango litzateken beste bat izateko aukerari. Eta gurean gaur, lau langile hil dira, bi Loiun eta bi Galdakaon. Autobus batek eta kamioi batek talka eginda, bien gidariak hil dira goizean. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez, autobusak etzeraman bidaiaririk istripua gertatu denean. Eta arratsaldean, beste bi langile hil dira ustez atxeden hartzen ari zirenean, lo geratu dira eta berogailuaren gasek intoksikatuta hil dira. Ertzaintzaren arabera ere, lan istripua da eta osalanen eskutzi du auzia. Langabeziaren gaian sakonduko dugu gaurko albistegian. Gaindegiak bildutako datuen arabera, 2013an jo zuen goia lanik gabe zeudenen kopuruak, eta orduan baino 89.000 langabe gutxiago daude egun. Euskal Herri osorako langabezia tasa, 111-tik 110,2 jaitsi da azken urtean. Krisiaren aurreko garaietara itzuli garela, esan nahi aldu horrek ordea. Arazo ekonomikorik larriena zein den galdetuta langabezia erantzuten du herritarren gehiengoak. Hala ageri da Navarrometroan edo Soziometroan adibidez. Edonola ere, azken langabezia datuaren arabera Euskal Herrian beheranzko joera darama. Horrek ez du esan nahi euskal enplegu edo ekonomia maila lasaitzeko modukoa denik oraindik ere. Titularretara eraman den datu horren atzean dagoen matazako arimuturrei tira egingo diegu gaurkoan. Ezin degula irakurketa positiboetan geratu langabezi datuaren jaitsierari bakarrik erreparatuta, ez? Ezin bestez lanaren kalitatea zitzen behar dela, lanaren prekaritatea zitzen behar dela. Lab sindikatuko idazkari nagusi Garbine Arambururen hitzetan, enplegua izateak bizitza duina bermatzen ez duenaren adibide nabarmena da, adibidez, soldatena. Soldatak geroz eta bajuagoak dira eta horrek ekartzen duena da, sortzen den aberastasun horretan soldatek geroz eta pisu gutxiago daukatela, geroz eta okarrago banatzen dela aberastasun hori, ez? Eta gaina lanaren kalitate eskaxo horri gehitu behar diogu aldamenean edo parean ere ez daukala babes sozial sistema egokirik. Eta ikusten ari gana da, gaur da eguna, geroz eta langile gehiagok diru sarrera bermatzeko errentak kobratu behar dutela, soldata erabat prekariak dituztelako, gaur egun lan bat izateak ez dulako bermatzen bizitza duin batez. Gero eta gehiago hitz egiten da bestalde emakume eta gizonen soldaten arteko arrakalaz. Emakumeek soldaten arteko aldea salatu ahalko dute laneko iruzurren postontzi berrian. Iaz sortu zuen postontzi hori Eusko Jaurlaritzako lan eta justizia saiak, eta aipatu arrakala salatzeko tresna bihurtu nahi du Eusko Legebiltzarrak. Hala, Elkarrekin Podemosen legez besteko proposamena onartu egin du bilkurak aho batez. Bestalde, 35 orduko lan astea baliogabea dela berretsi du Gorenak. 2016ko abenduan, EAEko auzitegi nagusiak eman zuen epaia berretsi du Jaurlaritzari arrazoiak kenduz.
langile publikoen lanastea Espainiako gobernuak jarritako mugen barruan egin behar dela uste du, eta nabarmendu du 35 orduko lanasteak ez duela lekurikan. Eta Bizkaiko bulegoetako langileak bestalde kalera atera dira gaur hitzarmen kolektibo duin bat aldarrikatzeko. Ela, LAB, ESK, CNT eta CGT-ko sindikatuek deituta greba eguna izan dute eta 3000 bulegotako langile inguruk manifestazioa egin dute Bilboko erdigunetik CBEC patronalaren bulegora arte. Grebaren jarraipena esanguratsua izan dela nabarmendu dute sindikatuetako ordezkariek 160 ingurukoa. Hala ere, adierazi dute erakunde publikoei eskaintzen dizkieten zerbitzuetan gutxieneko zerbitzuak ezarri dizkietela. Bizkaiko bulegoetako langileak 2012-tik daude hitzarmen kolektibo gabe. Ordutik ona, kontratazio berrietan Espainiako hitzarmena ezarri dute. Preso ohi baten amari, mozal legea aplikatu diote semearen bila espetxera joateagatik. Maripaz Casanova mozal legea erabiliz zigortu dute abuztuaren 24an Egoi Alberdi semea espetxetik irten behar zen egunean, atarian haren zain egoteagatik eta komunikatu gabeko kontzentrazioa egotzi diote. Ba, kilometroak, dispertsioak, errepidea, negua, uda, pasatzen dugu dena eta ja joten zarenean ba, semibilak asuntan. Guten zehar, semebila esaten dezuguna, jazta bukatu dut jau, gutxenez, honeretzako da errepidearen bildurra, eta bueno, jazta, azken bidaia bere bila juteko, eta zor, 6 hilabete, 7 hilabete pasata gero, izuna, semebila, bila juteko, izuna bat. Osa, nola ulertzen da hori, ezin da ulertu, ez da hemen, ez da hain, ez da, ezin da ulertu, hori zigor hau. Erabakitze eskubidea eta ongizatearen arteko ardatzean kokatu ziren atzo, gaian adituak diren zenbait izlarik gure eskudagok Bilbon antolatutako mailinguru batean. Lotura zuzena ikusi zuten bata eta bestearen artean, eta nork bere esparrutik aztertuta argudiatu zuten. Ezinbestekoa da, azkenean proiektua da, enpresagintza, politika edo familia bera ere, ba, proiektua dira, eta proiektu horietan norbere eritzia eta norbere jakitea espaldima dago sartuta, azkenean erabaki hori ez da partaide horrena. Erabakitzeko eskubidea nahi dugu langile estatuto propio bat izateko, nun bertako langileen lan baldintzak arautuko ditugun, nun gutxieneko soldata bat arautuko dugun, nun gizon eta emakumeen arteko aukera berdintasuna bermatuko dugun, edo besteak beste lan osasuna eskubidea izatea edo euskeraz lan inalizatea bermatuko dugun. Eztabaidatu behar duguna da gaur egun dauzkagun kompetentzia guztiekin zer egiten ari garen edo zer egiten ari diren gure politikoak. Hau da, arazoa ez da soilik erabakitzeko eskubidea, baizik eta ze politika klase egiten diren daukagun edo existitzen diren erabakitzeko arlo horietan, ezta? Que nos corresponde jurídicamente, así lo prevé la Constitución y el Estatuto de Autonomía, y esas previsiones constitucionales y estatutarias no solo están siendo incumplidas por el Estado, sino mediante la utilización de argucias que no pertenecen al ordenamiento jurídico, como el concepto de caja única y su prostitución, están impidiendo primero la negociación de la competencia, llegando al extremo de decir que sobre esta competencia, la de las pensiones, no se puede ni hablar siquiera. Eta bardeetan ere, erabaki egin nahi dute, beste kontu bati buruz bada ere. Militarrek tiroketa frogak egiteko erabiltzaren inguruko galdeketa egin nahi dute herritarrek. Atzo bildu ziren urtero bezala, bardeetako batzordeko kideak. Defentsa ministerioak gunea bere jardueretarako baliatzearen trukean onura ekonomikoa jasotzen dutenak. Eta biltzekoak ziren tokira bertaratu ziren hainbat herritar protesta egitera. Y pues veníamos a denunciar eso, que el contrato que firman con el Ministerio de Defensa está manchado de sangre con las guerras que aquí se entrenan, y para que tengan presente que nosotros queremos decidir que ellos no nos representan y que es el pueblo quien debe decidir sobre la presencia del polígono de tiro en estas tierras que además están protegidas medioambientalmente. Iritsi dira bardoak Nafarroara, bihar izango da laugarren edizioko lehen saioa beran eta martxoaren 24an Lekunberren izango da finala. Bertso eskola indartzeko proiektu honetan 16 talde hartuko dute parte, guztira 113 bertsolari izango dira, bai veteranoak baita gazteagoak ere.